gailurra extrem perdido. Venga, guazen aurra! 300 kilometro eta guztira 8 etapa. 12 lehiakidek Kantauri itsasoaren ertzean bideariekin eta Pirinioak zeharkatuko dituzte Monte Perdidoko gailurreraino ailegatzeko. Etapa bakoitzean 40 kilometro inguru egin beharko dituzte eta taldeka lehiatuko dira. Egunero azken taldeak lehiakide bat galduko du. Ibilbidean 6 kameralarik lagunduko diete eta beraiek ere abentura honen zati garrantzitsu izango dira. Lehenengo egunean lehiakideek korrikalari indartsu bat kanporatzea erabaki zuten. Gari etxera joan zen. Bigarrenean euren estrategia guztiz aldatu eta ustez aurkari ahul bat bidali zuten. Ilunpetan amaitu zen etapa eta latz sufritu ostean Arantxik Bergarako bidea hartu behar izan zuen. Hau da, gailurra extrem perdido. Hirugarren eguna perdidorako bidean. Korrikalari guztien zangoak hasi dira dagoeneko oinazean nabarmentzen eta hankazpitan ere hasiak dira lehenengo zauriak eta babak. Gaur beste 58 kilometro Otsagabiarako bidean. Martxan da, gailurra extrem perdido. Eniauta zizenta, emani hankai, Calme, mareatuta. Bai. Venga, ekipo, hostia, Lase, itxo, ez du esfortzatu, bale? Saiatingo dituk eta, por mis huevos saiatingo ditukela. Ba! Lasai! Epa, hostia, neu, baina, me cago en Dios! Olearra zio kasko, olearra, koko kakabaldaki. Opa. Aurrea, Venga, eniauta, Venga, lasai, bale? Badatos! Hemendik da, zenara? Jarraitu. Ez dakit. Aldu gara? Alto, anasa. Lase. Berela, izango ditu gomen. Bi taldek esprinten sartuko azkenen. Venga. Manu, ondo? Ikaskua. Manu. Hostia. Hemen arau batzu da. Eta norbait ikusten duenarekin gustora ez badago, etxera joateko garaia oraintxe da. Eta gaurko eguna? Gaurko Ondo? Ikusiko. 57 kilometrokoa edo nela esaten dute izango dela? Nik ez dizu zurrik izango da, nahi dizkajonatu. Txikitua. Nire pentsat, hasiga zela, azur bakotxe sentituen, ez? Nundak gauen, ja. Jo, nik uste potente egongo dela, ez? Biogun lasai joaten. Baina atzo ordu asko egin zituen baita ere, eta psikologikoki horrek bai asko nekatzen du, asik ez dakit nola ibiliko dan, Ezkenan kilometroak aurrerantza doaz, danantzako, da hemen indartsuena apurka be desgastatzen joango da. Eta segun zein taldetan tokatzen jakon. Nada hori, nekia. Geho eta mantzuo goaztila. Kilometrajia geho eta geho eta mantzuo. Aitze, zemuz balaunaz. Zakit. Mina. Ez que hubeldua da, gal? Nahi. Eta zuzara? Ere bai, ez? Bai. Nola zaude? Ni minakin. Brutulean hon. Rotulean non? Ni orkestu nahiko nekin. Horantzik esan duzu, igual hain nintzen, aizea. Jende guztia, nahi ez aukeratzen, Ya demostrazu bastante, eta, hostia, bai. Egunon, handia. Derra dauta. Bueno, 10 launeko kuadrilea. Zemuz? Ondo? Nara, zer modu zaude? Ondo? Atzoko irabazlea, gaur kapitainetako bat, izango zara, baina eta uneako zuen artean marmarrean ere ikusi zaituztet. Bi talde. Orain arte 3 izan dira, lehenbiziko 2 etapetan, gaur 2. Gaur gauean pentsatuko zenuen ba? Bai, denetarik pentsatu dugu. Bai? 2, 3, miaka ezan dugu. Kapitainak pentsatuta ere bai? Zuko aukeratu beharko bazenu? Bai. Bueno. Sei gairen gana mesedez, 2 gutuna dauzka, hartu bat, eta horri hona mesedez. Bueno, iriki mesedez.
Bueno, aukeratzen beraz, zu hasiko zara, baina orain, bigarren kapitainaren izena, eman behar diguzu. Hainitze jarriko dut. Hainitze? Bai. Zergatik hainitze? Belaunatik minduta dagolako, eta nire taldean ez dudalako nahi pertsona minduta dagona atzeratu egin dezakelako taldea. Sarak ere mina badu? Badu, bai. Ahulena delako berro da? Eh? Zure ustez ahulena delako, hainitze? Ahulenetako bat, bai. Atzo beti goratzen duen ikusi, Bai, gora... Ni bezala? Baina hemen bakarrik ez da gora eta bera da. Banekin boleto guztien euskala, eta egia esan naiz harritu. Hainitze, hartu bigarren sobre, mesedez. Bi. Bueno, hainitze, eren egun, aukeraketan, azkena. Atzo ere bai. Gaur, kapitaina hautatu zaitu Enarak. Bai. Espero altzen nun. Bai. Ikusi etenean nola izango zen asuntua pentsatu dut. Ez, logiko da. Zoro gainen hasi, eta Otsagabiara. Nafarroan ibiliko gara gaur, 58 kilometro. Zorionez, atzo bezala xe egualdi ona. Eta, bueno, poliki bagoatz altuera eta megigotzen. Ea 1000 metrotik gora, gesten gaitu genen ez gaituke itxas bat ertzea gesten. Gesten gaitu gehiagan are, 700 metroa eta hortik gora beti, gora itzen deunen. Orduan ba... Bueno, besti gabe, luzamendurik gabe, nara, aukeratzen. Hasi behar dezu, zeuk. Bueno, nahiko argi daukat, atzo taldean oso ondo ibili ginen, baina aukeratzeko garaian, hain aukeratuko dut. Oso ondo. Ainoa, gehien ibiltzen dena delako berro da? Bai, ondo ibiltzen da, adar behinetik goaz biak, eta ondo eramaten gara eta taldean ondo aritu ginen. Ainoa, zer moduz pasa dituzu, horreko bi etapak? Oaingoz gustora, igual hanka pixkatola oinak eta sufritzen hasten dira, baina artikulazioen aldetik oso ondo nabil. Nik ikeragarri fresko ikusten zaitut. Eta beti sentsazioa, ez dutu eskero azkarrago ere, joango zinela. Bai, oaingoz oso gustora, noa. Ederki, hainitze, garbi aldaukazu edo? Ez dakit, saiatuko naiz ne pareko talde bat iten da, bakit hauek seguraski aurretik jongo jara, orduan nik urrutia operatuko, hau gare pixkat ikutua dota. Bai, bueno, bera azkenean bere partia jogatzen ari da, bera txartoa sentitzen ari da, belaunekin txarto dago, eta orduan lehenengo egunean bere ondoan pilo bat egon nintzen, azkenean zu txarto zagozela sentitzen baduzu, behar duzuna da animoak eta ondo sentitza, bestela oso luze egiten da. Bueno, beste estrategia bat, ikututa duenak hartu. Ea zein lehenago izorra hartzen den. Kau, denak ondo baldima eta ni baldima nago gaizki, posible dela ni kalea jutia. Orduan, kolokan junezkeo bizpairu, pues igual aukerak eta horretan zalantza gehiago sortzea. Enara, 3. parteida, aukeratu. Kogo. Atzoko taldearen, antza handia duenek. Beste biak oso ondo joan ziren. Hainitze, 3. Manu. Irotik iru. Manuel Parretxikiakin urbildu da horra. Bueno, zergatik hainitze, Manuel? Manu ondo ikuste dugu, eta aurreko bi egunetan oso ondo jungea, eta ambientia jartzeu gaina taldean. Ambientia esan dezu, asko hitz egiten du, baina patzu hitz egin gustatzen. Isildu berdanen isiltzen ebazekit jara, Ok bilek euskal kantate guztia dakile eta orduan bilen artean, Mesetako kantak eta hola itzaizki, bazpare biren akatze baldin bagea ere behintzat. Geota gora hoitxo, jangoikotik geota gertu. Zer musago, Manuel? Ni txok, ez di desango larrosa bezala, baina ondo. Fresko, Bai. Ondo tapatuta bintzat, bai? Nik ez egit, kongeladoran lo iten deten, oze pasatzen, baina nire beron sartzen, hola, ez egit, 20 kilometro pasatzeo, kosta itezaiak. Bueno, nera, 4.
Aintzane. Egun hon, Aintzane, aurpegi aldatu zaizu? Aurpegi aldatu zaizu, torrendik ane? Zer, purrusta bat egiten duzu, Egia esan lase gelditu naiz, ez dakit, gogoan eukan jende honekin egoteko. Korrika gustatzen zait atzo pixka bat gelditu nintzen gogoakin, nola pixka gehiago korrika iteko. Azkarrago juteko. Oso ondo. Benitze? Venga. Xavier. Katera bera, benitze zergatik, Xavier. Erritmoa jartzea gustatzaio eta aderra aurrian jarrita pixka tiatzea egun da. Atore guztua behakin da. Enara, 5. partida, azkenekoa. Einaut. Zergatik einaut, Enara? Batez ere Sara belaunetatik gaizki dagolatko, eta Einaut ere bi egun nahiko lasaiak izan ditudalako nik uste dut. Eta fisikoki fuerte egongo da. Einaut, egun lasaiak, esan duen Enarak, ez dakinik. Lasaiak enuke esango. Egun luzeak, bai? Bueno, zaten esun hori zaten dago ezalako etorri guaz. Baina bai, leheneko urin batea jo ginen. Baina bigarrena lasai izan. Fizikoki igual lasaiagoa, baina, momento latzak. Eta gero luze. Baina ondo topatena. Eta gaurko terrenu gustaten gazta. Bilur pixkate moteztean, Baina ni nire ritmotik gora banu, nik esan gorot, pixkate baja pistoi, ze hemen dan junbia ondo, eta sufritu nu hori, baina komunikazioa falti, lehen pixka komunikazioa falta izan zen, bai. Talde gorria eratu da, eta printzipioz talderik indartsuena dirudi. Benitze, ez da aukerarik. Sara, zer, azkena? Bai. Zer eragiten dizu horrek? Zerbait eragiten dizu edo, espero zenuen edo? Bai, espero bai. Aurrera. Ainitzek bere uste zaulenak diren lasterkariekin osatu du talde urdina. Ea zer gertatzen den. Gaur talde bakoitzak 3 kamerari aukeratuko ditu. Egunero bezala, lasterketan eurekin korrika joateko. Haiek ikusita hori nola dabiltzan da ze pozak inda dauden, haiek ja dauneko mentalizatuta zeudek, haiek irabaziko bela, ondo irabaziko bela, eta gainetik eguna lasai pasako bela, bentajateako iguelako. Kontutan hartu behar da 50 kilometro da aurtik, da hemen papelan gainean indartsuna, ez indartsuna, gero ikustea, Hemen oso zer pasaleike, 10 orduko lan bada. Ai, ez, atu ez. Ez. Beldurra akat. Besterik gabe. Beldurra zergatik. Aldatuko dena izen bukaerara. Aholku bat eman behar dizuet. Atzo, ikusi zen duen, ze ordutan ibili ginen hemen. Orduan, ritmoa egia da, bakoitzek zeure eman rezuela, baino jabetu, zemait eta behar iristen zaten, orduan da gutxiko deskantzako zen. Da oso garrantzitsua da, hori kontu nire, bale? 10, 9, 7, 6, 5, 3, 1... Hirugarren etapa honek 58 kilometro ditu. Soro gainetik abiatu eta Otxagabian amaituta. Bidean bi kontrolgune, lehena Nabalan 14. kilometroan, eta Arburuan bigarrena, 33. kilometroan. 1800 metroko desnibel positiboarekin, gaurko ibilbidean jetxierak, igoerak baino luzeagoak dira. Maldan beherakoak, guztiz baldintza dezake gaurko saioa. Ito barik baina sakatu, Lasai. Esto, barka barasean. Lokok. Venga, Ini, Leña. Una lucifo ahorra, Hau pasara, Sara, tapadilla. Leña al mono que es de goma. Bueno, zaila zango da, 5 pertsona asko dira. Bueno, bestean, ia 5 korrikalari. Bai. Nola ikusten juzu, zein ikusten duzu sufritxeko gula hau. Nik aulena uste dala Einaut.
Bi etapa egin ditu baino oso poliki. Eta besteak ja oso azkarri joazte. Engainaut. Hau bai. Apañaut! Ru! Honda, ru! Apa. Manuel, ze? Sarata, tío. Bokaila zintzilik. Ez, bokailua maletan do. Galtze baldin bada, zagarra eta naranja galdu daitezela. Aldoia fruta, Lasaitu pixka, bai. Engainau, taupa! Kobo! Heitzi puntu bat. Engainau tatzetik datoz. Vale. Egongo beharko gara gaur, Iñauti babesten, Bai. Venga. Haulena sentiuna hasieran, ikusi dutelako, ostia, meze pastilla guzti duten dabe. Nik ez da, kafi, kakalten bat zero. Inautna, otamala urteagat eta ondarrotar naz. Bilurgexen emoteztana, hanketako kalambriti. Ez gazta ez da behatzi gustaten eta gorrotetxua zeritzixe eskatu baik emoten da ben. Ezin da jakin, eguna nola joango den. Venga. Zu lasai Eñaut, gero lasaiago jungo gea, Lasai, a ber, zeinen lasai den, Lehenengo kontrolgunera bentajakin batzuaz. Bai. Gero, beraientzat gogorra da rekuperatzea. A ber, gure ritmoa ezin dugu luzatu, ez? Toperagoa solan. Horren gure ritmo bakarra mantendu behar dugu eta Eñaut denpora guztien goma egiten doa. Bai. Osea, Eñautek gaur sufrituko du. Ze beste taldea oso azkarra da. Bai. Haino bat hauek ez dela, behitzen atzea. Hori da. Beti tira itxea aurrea eta ez teki atzekoa, sufritzai baldin bada. Ez. Geratu inberrik. Venga. Venga, Adi, esna. Venga, upa. Jarraitu aurrea. Bestera zu izen ezan egongo. Ez dago presaik. Jode, neska, super lasaia ematen du. Eta hasi gara eta flipatzen nago. Gaizki zabiltzala. Tendoi bat sumatzen dut. Benuko sumatu behar bat ere. Normala. Eta sumatzen dut tendoi bat. Hainbeste kilometro, normala. Nik uste, baietz. Hasi dira oso fuerte, eta esan didete, belasek gero lasaituko gu. Bueno, ez horrela ez dira esan. Lasai egon, gero lasaituko gu ritmoa. Bate nahi du, bere ritmoa moldatzea. Eta motela joatea hartza da. Karro joatea, jodido. Venga, guazen aurrea. Igual saltoa daukau goian. Venga, lasai, Hombre, ondo goazela. Joe. Ez igual pixkat kostatzen zait Eñautekin moldatzea, nire erritmoa gaitik, baina bestela oso ondo eramaten gea. Ainoa naiz, 28 urte ditut eta urretxukoa naiz. Pazientzia gutxiko pertsona naiz eta ez zait jende gezurtia bat ere gustatzen. Nire punturik indartsuena motivazioa da eta ez dut amore emango. Zemuzera. Zer bezatzen izan? Joiak eman dizu. Zerbait falta motatzezu? Ez da. Estera, benginez nahota. Eta hoxe, gaizki. Honi gomendio bat, intze. Aurreneko unen, hemen dauden guztiek erretiatu zizuen. Atzo hila denak. Bai. Baina handik hemen, abi etxian ja. Atzo kontuatu ginean, 28 kilometrotan zer pasatzeaz. Ner zailatu zinaten, aurreneko kontrolgunea geho buelta eman zuen. Azkenean, mendi buelta egiten bukatu genuen. Gaurre kontuz, holako bat igual pasako bat. Zer gauza. Vale? Animo, Altza, altza gorputza. Zaitu muskulok eta hau handikan, Jon, gero karreran sartu berko jau, ezta? Perdu baietz? Ni bai. Ni berdit pixkat, Pixkat berdinik, Saltza pixkat, guztan zatzue eta guke behar dia, berriz, informazio pixkat. Lasterketan zer gertatzen ari den ikusteko amorratzen nago. Une honetan urdinak nahiko atzean datoz. Gorriak berriz kontrolgunera iristear daude, baina taldean tentsioa sumatzen da. Eñaut oraindik ez da egokitu bere taldearen erritmora. Hau da, nire ritmoa, baina egun batekoa, Vale. Egun batekoa. Venga, Irugarren eguneko, Bire berdera, dara. Hora, kontrola. Oda! Apa, venga! Horrea, aurretik bai. Oso ondo.
Nor bai, Ondarru! Zerpei batekin. Zerpei batean, ez zerpei batean. Zelan zato? Ondo, Gusto, ez da? Gusto, bai. Sigia oso itxu. Gorakat, benta hartu behar dugu, ez dakit zer. Eta igual, egon da pixka tentsio momentu bat, hor. Hori, Ainhoa aurretik zijoan, eta benga, guazen eta ez dakit zer, hemen da. Eta atzetik zijoan einaut, lasai, ez dakit, benga, ez joan egin azkar, guazen ondo biratzea, hor, pixkate egon da, igual bien artean, baina ez dago, rollo txarrik, Hor pixkat ni papela galdu ditut eta inotekin pixkat hor pikea egon da, baina, bueno, ez da ezer gertatu. Gero lasaitu ganen hitz egin dut eta ez da ezer gertatu. Gorriak indartsu datoz gero, baina ez dakigu einaut gauza izango ote den taldearen erritmoari jarraitzeko. Urdinak berriz nahiko atzean dabiltza. Sara oso gaizki sentitzen hasia da. Mareatuta. Bai. Elitxo pixka dut, Sara. Pixka datea, Sara. Edan dut. Fegile. Zer? Pixkat mareatuta. Guztiak pegi. Motxila nik ea matiena ezu? Ez, ondo. Ondo, baina nik eaman goizut pixkate? Ez da pixongatik, Baina mesede ingoizu? Pasatua, Sara. Bera pixkat, oze sentituzu? Ez dakit, mareoa. Igual hartuko dut pixkat janaria. Ikusten nahi da, Sara, ni baino desintez okerroi joala, ez? Kejatzen nahi da bai oinetatik eta ni baino ustez okerro. Eta gorakare ez du batet tiratzen, eta ni daukat behintzat alde hori, ez? Amar. Talde, horra, Uriberri. Zazpi. Bai. Bost. Lau. Iru. Manuel Zarrata, nunu da biltza? Gertu zeuden, Hemendikan kilometro batea, dolako zehaz. Horiek panorama zakarteko horiek, Gaur ilunpetan. Bai, irutzeltzeik. Bai. Manuelek euritakoak endutu du, xira? Hemen kenduko hik. Nikola, oan txaskat, bi galdera existentzial. Bai, Manuelek euritakoak endutu du, eta gero fruta, bai, hondik... Horra zarra bezala. Hori gaitek, perdidoko... Gaitek perdidoko kailurreaino, hola seguteko. Aldiro, sentituz, kolpea. Zen dezakik hori, muskuloan dago igualdek, oso ona. Igual? Ole. Besteak ere hemen daude. Kerretik. Apa talde, Apa ordinak, Manu Txamarrakin. Manu Xirakin. Apa ordi! Emokea. Ondo. Zemu zenitze? Ondo. Ondo? Vale. Kontu bat, gaur kontrol muga bat egongo da. Proportzio honetan jarraituz gero, kontrolez kanpo iritsiko zate. Eta taldean zat ondorioak, ez dira izango, bat bakarrik kanporatzea. Beste zerbait ere egongo da. Taldean erritmoan gauz. Zuen erabakila da? Bai. Zuek ikusi, baina haitu pizkat ibonek zezaten du? Bai, baina ezin dana. Osea, taldeko erritmoa topera goaz. Entzun. Hor ez daukau zalantzei, topera zela ikusten da. Esan nuke, kontrolez kanpo iritsizkero, ez dela ondorio izango bakarrik bat kaleratu izango dela. Bai? Konforme? Bueno, hartu atxeden, ean ondo. Tanimo. Talde bat zate. Kezkatuta nago, denbora mugan asunto horrekin, ez nun espero. Baina, behin hori jakin da, nik ez dekat inungo arazoik azkarra juteko. Ni oso fresko nihua, fresko gi aukeran, nik ikusten dut, bostekote hontan, goaztila 3 oso errez, eta 2 sufritzen. Sara, zemuz, belan horiek? Baizki. Bai, biak, Bai. Mandaukazu mina? Kainoitan? Vale. Baina, orain pixka mareatuta, bai. Animo. Bai. Zein dago lan mareatuta? Zorabio pixka sentitzen dela. Jarraitzeko eta bai? Bai. Bai, ez da? Vale. Ezin danean ezin da. Ez, eukin dugu erdi pajara bat, ez du abizatu, berandu hartu diogu, haber buelta baten badion gorputzari. Talde bat gara, azkenean gu talde guztia batera joango gara. Oaingoz taldean ez dugu ezer bronkaik ez ezer euki, oaingoz ni uste ondo jungea, baina ni uste ja jendia pixkat igual pizten nahiko ala tema honekin, gaina baina esan diguten kontrolan asuntuak inta. Baina, ni bintzat oso lasaina.
3, 2... Venga, animo, mutilak. Venga, ahí va. Etxagabian ikusten gara, Venga. Apa, ekipo! Urruti. Bultza atzetik, Urruti, bultza! Venga, egorra atxuketa. Zelan goaz? Ondo. Itzein gutxi, da... Pixka avantzatu inberde baina, venga. A ber, nik momentuz ez naiz jungo, baino da daukato dudak. Erritmo honetan ez daki iturdinak ez ote diren kontrol denboratik kanpo iritsiko. Bitartean Alberto Kiriberrin utzi nau. Hemendik gutxira gorriak iritsiko dira, eta eurekin hasiko naiz korrika. Azkar doaz, baina uste dut erritmoa apur bat jetxi dutela. Modu honetan, einaut erosoago joango da. Bueno. A ver. Boa, hemen azten da gure martxa, Apa, Ibon! No. Ondo! Bai. Somos este. Ondo. Ahora arpegi horiek, jo, dana parrez, Zara taldea arduratuta dabil. Ez, arduratuta ez. Ailegazko zaren edo. Normal. Zerto zoaz. Bai, pixka bai. Baina, bueno. Aurrera tira gurdea badabe. Este, tengo duzu. Saiatu jarraitzea. Beste ez pentsabo todo azenik, Oso gaizki pasadet, oso gaizki. Osa, ez neukan indarra, ezin nun korrika egin. Hain azkar hasi. Jo, Xavier? Arrizakit aguantatuko da bien, ritmo da. Jo, berra, ba, a ver. Bai. Ere berba, bat emateroikoa, ba... Hola, funtzionatu berko dugu garkua, Zidan demasko galdu dut, eta... Zake nahiago iritsi, 3 badire ere, baina iritsi. Bai. Eske biarre arazo iguala izango bestela, Hau ez da gutxira jongo eta lertu berbakar lertu, trakitio, Xabier Orbegozo naiz, gehienek harria bosgarrena bezala ezagutuko nauzue. Aizkolaria naiz eta apustuak gustoko ditut. Asarretzia asko kostatzen zatek, baina asarretzen izenean argi. Xabi! Hostia, puta. Tio, kontuz. Hostia, mina, Ze, Xabi? Betiko esgintze puta, hau. Oaindik. Ze pasa? Ege hori naiz? Ez horra, harri batekin hola pixka min hartu. Baina pixkate asko. Hola min desente dakat, baina esgintze puta hau egin, esparadrapo pixka jarriko duta. Vale. Mikago indio. Hostia. Izen da, bihurritu edo? Ez, baina betiko balitzen zait puntu bat hemen, eta gero igotzen zait hola pereone horuntz, beti mina. Oan jarri bintzat eta? Bai, jarriko dut hola pixka eta listo. Pizkatxo bat. Bai, jarraitu, jarraituko. Ordu hori, eta ja pigarren kontrol gunean gari hongo. Gero kontrol gunean ja ikusi du baina. Venga, burua sartu da, no, venga, garbitu apurtxu bat. Hau. Hori da, venga. Hala. Niki boli merbe. Hostia. Me cago en falta ahí. Zer pasazai? Falta igonexea. Errentze markatzen du hor, Horrea. Nekatik pasatze baldin bazea, avisa. Venga. Hain itxe ritmoa sartuz. Horo da, taldean jarrera aldaketa itzela igerri doala. Erritmoa bizitu dute, eta beraz, nik uste hola jarraitu eskero kontrol lepean sartuko direzela, Ze gertatzen zei, Xabier, Saca un poquito esto. Normalean, beti, badara matzat ja 3 urte hola edo bihurritzen, eta... Baina askotan? Bai, askotan. Denboraldi guztitan, pare bat aldiz gutxinez. Eta normalean, ateratzen zaila daukat, ja tendoia pixka alduz, eta patan egiten dit klak, bihurritzen duenean klak egiten du, eta ateratzen zait taba moduko bat, nik ustea astragaloa dala edo, baina korrika egiten usten dit. Bueno, korrika egiten, oinez bai. Espero, Bestela hauek akatuko naute, gaur berriz. Bazaude, Xabi? Bai, banau, lasai. Bueno, Xabik, txorkatila bihurritu du.
hemen lasterketako medikua etorri da, eta bazpare eman di hemen antiinflamatorio bat, nolotil bat. Ez dakit. Gora jungo beha eta handik ari deitu edo zer gertatzen. Zarrapatuko gaituztela? Eka. Ez zarrapatuko. Oaz! Lasai. Bueno, lasai, ez dakigu lasai, Yo al equipo muy tranqui, no sé. Ya, sí. Me pone un poco firmes estos, ¿eh? En verdad. Zingo dugu. Erabaki, zen ekari edizienek, etxegiran ikari zingo, baina... Hitu jok. Serio, baina, bueno... Izen musua. Ondo, baina minakin. Osea, ondo jartzen dut, baina hori, olako lekutan, ibili behar zala... Gari! Bai, gizon. A ber, kontu bat. Xabi, Zarrantzek, kameralariak, txorkatila bihurritu indik. Bai, igual berarekin hitzein, bai, usten aldiazu. Bai, on pixkaten. Altaboza jarriko eta Alberto aitzeko ere, bale? Xabi entzuten nahi zai, zein Xabirekin dik. Apa, Xabi! Kaixo, bai. Zemuz? Minakin. Bai, betiko esgintze berdina. Bai, baina zein da zure sensazioa hanka lurrean jartzen desunean? Tente egoteko modun baltzaude? Bai, tente egoteko modun, bai, baina gauza da pauso bakoitzea, kriston sistada ematen diala. Igual egin dezakeguna da, zuen gana jun, eta niri gustatuko litzaidake hori aztertu ikusteko aurrera juteko gaitzean edo ez. Porque bestela hori ezurra puskatuta baldin badu naiz eta gutxi izan, okerreo jun zaitezke, eta benetazko arazo bat euki, bai? Agian fraktura txiki bat. Falta zitzaidan ezurra ukitzea ukitu. Ni Aitziberrekin jungo naiz, eta ordu laurden 20 minututan hor egongo gara, bale? Venga, apa Xabier, animo, Bai, eskerrik asko. Denbora galdu gabe. Bai, guazen Aitziberre hitze. Venga, guazen, A ver, Xabier, zagola bat ere ondo. Bagoaz, gu bilok beraien bila. Hemendik hiru kilometro daude. Moitu zaite hartu zure gauzak. Nik prestatuko etoen botikin txiki bat, eta bagoaz bilo, bale? Venga. Talde gorri hortako partai egongo itxuk, desesperau. Zure kontu, bale? Venga, utzi amengo kontu hemen. Guazen? Venga. Zingo duk. Segi. Venga, ekin! Tire! Gustura. Gaur beste garra bat izta arrexi dago, baina... Bueno, kion lan aminte txukun bukatzia, Importantia baita. Venga, Venga, maitzo barkatzik, Bai, fuerte, papela gine. Venga. Ora. Begira, ez talde motorren. Osa, flipatuta. Sara, subidoia, Jode, subidoia. Kaixo. Zetu lertzen. Egunon! Animo ekipo. Manuel, ez alde txubaskero ikendu hendik. Ez ditela kenduko? Apa, aztiak. Txie. Opa. Venga, gero ikusiko ba. Ekipo. Agur. Kaixo. Manuel txubaskero ikendu. Bapatean hor ginen, eta norbait esan du, bitu gorriak, eta nik ezin da, Eta bai, hor zeudeten, eta... eske flipatu egin dut. Bitu bilak tentetana. Eutxie? Venga, Sara. Te llevo arrastras, si hace falta. Hor zaze pasak, Kamararen minak dut baino. Burua! Ikusi ditugunenan, bat dioz, hau ez zeitu hemen geldik, ni pertsonalkin ez konturatu zein zeon gaixo, baten bat gaixo, o mini hartuta, o zeonika, ni hindet. Arrapar, ipasa, dakito. Gero bera egurra, Ostia, gorde berrez erre. Parte hori. Igual, gu aurreratzen joan behar deuze, ni bakita beno batako ya. Atuala hostia te abarzadete, hombre. Igual jungo gara prestatzen ja, Bai.
sea, lo que hay que apretar, ¿eh? Apretar la chapa. Eta ya, lo de hablar y eso no. Para arriba. Enara presioa sartzen, ja. Bai. Berantz, atxapa. No, no, atxapa. Sí, 16 kilometro dira, atxapa. Hori ez gara etxera joango, Hori. Lehenak heldu behar gara, lehenak, Baina hori patxadan hartzea, ez. Ez dago estrategiarik, irabaztea. Atopeo jotea eta kitxo. A ber, egon gara, etenak egiten, gure lagun ibonek, hori, deitu bat zuen edo, ez zain. Nik esan dizuet, nire gati zematak gatu gara, behin. Venga! Venga, bai, venga. Animo, venga. Venga, 19 minutu, era esa gertatzen. 19 minutu. Bai, hemen! Venga, animo, Aitziber, jaitzi! Zer? A ver, jende hau oso urduren zio, lehenbizikoa, Xabi nahiko ondo zio, Xabikin geratu, GoPro hartu behar du. Lehendabizi urgentzi, bai? Aitzi, hartuko ez du GoPro hau. GoPro hau hartu behar. Bakoitzaren osasuna da lehendabiziko gauza. Ahaztu gabe. Venga, lasai Aitziber, lasai. Vale, gu beraiekin geratzen. Aitziber, barkatu. Aitziberrek kamara hartzen dunen, gora, Jon, ni aurreatu ingo naiz. Jon, pakizu flipatu ingo dula zeuko eta neuko hain. Asko gainera. Asko. Baina, kontuan ditekin, Basak, dosifikatzen, 2 kilometro eta laurden dauzka. A ber, nahi da zuenean. Etxekoen emandia, zaina berriz, Venga, animo, Venga, korrika ez. Lasai! Rata, bitxa. Zemuz, urduri bitxa. Ba, minuta. Mina. Opa. Bai? Hor bai, pixkat, justo hortxe. Hale. Hori egiten dugunean eta mina sortzen danean, bai? Horrek esan edu ez zurraren zerbait, igual bakarri da periostilo, baina aizan leke benetan ezurra ikututa egotia, bai? Hor, golpearekin transmititzen dugu vibrazioa ezurrai eta beak minarekin erantzunten du. Gauza bat egingo du. Oain, pixkat immobilizatuko dugu, lasai bentzaite, eta lana lasai egingo dugu, eta gero gure martxan jongo gara. Bale? Animo, lasai, venga. Entzuten ditut Ainuaren garraxioak. Enara dator. Jo, bekau, kilometro dira, bale? Kilometro dira, venga, topeta, Venga, talde. Venga, Jon, Manueli, venga, goza. Jon, kontuz kamararekin, Lasai. El terreno soltado. Gora! Bai. Ezin gara luzatu, eta hemen daude tapoi egiten. Lasai! Venga, pasa nahi ere. Bai, ni hemen dago. Nitxe! Zain nahi nire laguna. Tapoia gizaitzea. Jarri aurretik. Venga! Jarraitu! Bazaria dire gurea, bale? Erantza eta gorantza, biak. Hori da, venga, ez itzein! Venga! Juan, atzetik ma. Beki usten mendia azaldu ian. Venga! Peitu peirenak. Venga, Sara. Ikengo ditugu denpora, argazkitan bebai agertzen da pugelen. Venga, me cago, Descantzatu, edan, dayan. Todo Dios un gel de cafeína, Bai. Con chispa todo Dios, Bai. Venga, Boskote, venga, oso ondo. Arki. Zemuz gare, Sara. Seri, lasai, seri, lasai. Venga. Zemuz. Jarri, seri. Inion nahi dezue. Ura beteko jan. Sarri, bai, venga, Eurra, gu bigarrengo tramo hortan jata. Hori. Hostia. Oinean, Bai. Eman dugu, hau irazi berdigu, Hostia. Bai. Hau, buelta matzeu eta jan ondo, Da, ean. Jara tiru ezera estengo berdiuta. Oain hemen, hau traitu ondak korrika, hon berdigu, rapa. Gu azkenen bakigu, pixat zeago goaz, ikutu bagoaz, baina, bueno, behaiek ere ez dira etorriko fresko, eta gaina oain honek ere eragina izango zuen. Eta ikutu gehongo ja bai fisikoki eta baita ere buruare
Eroiko zitzaien pixkat. Fuerte dabiz, eta hori gainera ikusita beste taldi, eure badaki goza asko pasatu aldirela, baina hostia, eta hasi dire eta igokera ondo dabiz, eta gero trote hasi dira egiten be janutan eta. Bera, bueno, hainitzekoa dago aputxo flojo, eta zarak ditu destroy, baina ja dabil da no sinto nada, eta badabil tiratu. Nik orain belaunak oso mindutak, baina, bueno, inderrakin. Venga, oso ondo aia, venga, opa! Gurera! Venga, equipo! Venga! Bietzen, baina! Jarraitu, Venga! Animo! Aurrea, Venga, inaute! Hau da gure lekua, venga! Txoin! Kobo! Venga, anda gure, ¡Nos lo vamos a cepillar! Venga, 20 minuturez, venga! 20 minutu, Lau kilometrotan! Aginda lau! Inaute zitzinta, eman hankai, Venga, da! Orain ataque! Ba! Hori da! Venga! Venga, zeinaut, venga, joder! Venga, muturra betza, Zema denbora, ogirtetzeko zenbait falta. Sei, gurera, 14 minutu ditugu, 14 minutu. Venga. Haupa, Venga, A ver, ahí va. Oliarra zio kasko, oliarra, kakabaldaki. Oliarra eta oliarrak beste oliarra bilatu behitu. Ez dakize pasaden, programanen gauzatxoak, mendiko gauzatxoak badakizuna noa diren. Hartu hemendik, hor behintzat hartu, lodi, Oiek ezan, egarria emango dugutela. Ezan. Vida o muerte, Nik ez zeka problemikan. Nik ez zeka ingo problemik jota esprinien atea baldin bai. Ez zeka problemikan. Nire ondo entxuk. Toño, asko fresko nitxuk. Hori da piztea, taka, gorarte. Gugurera, Bai. 14 minutu, haike quitar. Kilometroko minutu dek, Hau gerra de, gau. Gerra gogoa, lagunek eta rock and rolla. Nire taldekoak ikusten dituk oso urduri. Eta espero dut burua eskutea. Venga. Ba, bi, iru, Lau, iru, venga, bazen. bat, venga. Venga, 15 minutu ditugu aurretik, Venga. Da punto psikologikoa, gure alde. Eurretikoaz, ez aiztu egundo, Hau gustatzen zaigu guri, kompetizioa, eta oso motivatuak gaude bain, eta bulta emango diogu fijo, Ni uste dugu, irabaziko orain gaude oso motivatuak, daukagu kompetizioa odolean dara magu, eta behar dugu a tope. Hemen daukagu irabazteko. Daudena korrika egitekoa da, eta gu erritmo altuagoa daukagu. Baina erritmo altua jarraitu behar du izaten. Igo dugun bezala, pues berdin. Apurtu gabe, baina erritmo honean, Bai, baina hori baino azkarragoa bagoaz. Bai. Venga, gorde, bota kuadriz esa. Baina ezin dut, tío, me duele todo. Claro, Daniri. ¿Has llorado? ¿Has sangrado? Pues todavía puedes apretar, venga. Y estoy apretando. Pues venga, me cago en Dios, plato y tuerca. Berare, azkar junbertzo, pa. Bai, ezin du, Zu asko zobetu daude, Baina beha gero ondo da hola zetik. Ni sentitzen dut, denboatan sartu bageak. Denboatan ez, hostia, iraz, me cago en Dios. Ni atzen jungo niz, azkenekoa. Baina kogoz ni lehenengo joan naiz. Eta kogor... Nere atzean. Nere atzean. Pegatuta, ipurdia begiratzen. Ez gorritu, Ez gorritu, ez? Gorrita zaude ya. Venga, vale, lase, atera, vale. Bai. Iru, constante, bat, aurrea! Venga, gozen, Cagas. Venga, erritmo gogorra dau, Venga, gora. Vale, erritmo gogorra dau, bai. Lasai luzea dala, Erritmo gogorra dau, vale. Einaute jarriko de ritmoa. Venga, lasai, ba. Joni, begira nola noan? Nola? Adekizun lezaten gure herrian. Nola? Txerri gantxoarekin nola? Txerri gantxoarekin. Gorriak baino 3 minutu lehenago atera naiz kontrolgunetik. Segituan harrapatuko naute.
Bero-bero baitatoz. Urdinek aurretik 10 minutuko abantaila dute eta erritmoa azkartu dute, baina ez dakit lehenak iristeko modua egingo ote duten. Bihotza daukagu gita inderra. Askotan, inderra baino eixo? Bai, honena da. Azkenean, nire amak beti izaten dau. Gure dagoenak, aldauenak baino gehiago egiten dau. Hori, venga. Zak hemen... Ez dago zer erregaleko, Izerdituko dauri, Eta inautek ordainduko dago, Otxagabia! 12 kilómetros. 12-2. Hostia, venga. 12-2. Venga, agurre! Venga, apa mutia, apa zara. El mugan ikusten da nordan. Harinau, da nor fuerteago. Venga. 10 kilometro falta juk, ontxe. Gora ego juk, menditxontxor batea, eta bestian behien ikuste jo oindik subida osue, baina ba. Venga, ekitza, hostia! Lase, itxo, ez dure forzatu, bale? Izterra sumatzen ari naiz. Venga, Venga, ba. Hor dago marka, ba! Venga, opa! Ipini gara modo persekuzion. Eskopeta, eiza modua. Beren atxean. Ei, baditugu, ba! Ba! Lasai! Enara! Polikiago, venga, geldik. 12 kilometros puta gatzik euk. Venga, andatozte, venga! Ventaja zeoko handik eta. Aliatu ingo dituketa. Por mis huevos, aliatu ingo ditukela. Aurretik. Bai, venga. Cago en Dios! Xabier, zer makalei? Bai. Iretzako makalei? Bai. Baina ez ale guzti zara, pixket, launtze pixket. Bai. Pixkat, azkenean suginu eta derriortu errazo pixkat. Bai, baina, hortago pixkat laundu enberbaziko igual, ez? Bai. Sufrimendu harpe horrekin da, ostia. Bai, haide, sufritzen, bai. Da, hainitzi ere, bai. Nio, ez badu sufritzen, ez dugu irazten gaur. Hemen datoz Ibonda Jon atzetik. Urdinak harrapatu ditut. Erritmoa mantxotu egin dute. Sara eta Ainitze txikituta baitatoz. Harria ari da taldetik tiraka, baina gero eta hurbilago daude gorriak. Handik oso gertu, helmugan, Fernando gure medikua Xabiren orkatila aztertzen ari da, Garirekin batera. Kontuak ez du itxura honik. Justo ahí delante. Vale. ¿Aquí? Si aprieto aquí molesta. Aquí. Vale, aquí hay un ligamento que une la tibia del peroné. Lo propio es hacer una radiografía para asegurar que no haya ninguna fisura. Vale. Mientras tanto, como veo que se está inflamando, te voy a poner un poquito de frío y luego te vamos a poner una férula para inmovilizarte. Y con eso al hospital. Espero dugu ezer ez izatea, Xabi, baina erabaki hori hartu behar gendun. Ikuste fraktura, ziur nahu fraktura ez dela, baina baina, hobe, bilarko beste gumatzutako, hobe da deskartatzea, beira, nin nahi jo, gero esatea, beira. Orain bihotzakin ari naiz eta ez buruakin, nahi dut jarraitu, baina azkenean honek markatuko du. Venga, irabazi behar da, venga! Hostia, libratu bergara! Venga, pillo bat sufritu dugu gaur, merezi dugu! Hostia, sinistu! Akordau, ikusi ditugunean zelango subidoi hartu dugun, Ikusten jaki, Badatoz, Badato! Venga! Andoaz! Hori hemen da, hori minutu bada! Hemen korrika! Venga, equipo, guazen, guazen! Hau pasada! Dago minik! Gari, bai, torri hai, guztak hau. Ze? Bida. Bi taldek. Bata besten gainontze dek. Zein da horrena? Bigarren taldea, talde urdina. Bigarren talde. Sí, bon. Hau la puta, me terminó de tocar de pelotas. Iboni kasu digez, Ba, hori da, Dispara. Batu izu. Esto sí. Somos net. Jodido. Eso no es. Tal. Vale, seguí. Hay que darlo todo. Venga. Harrapatu gaituzte, soltau bideada, Venga, Lasa, Adiegon. Bera dala, venga. Enara, lasai. Kontuz herriak, eskerretik.
Nahiz unian gelduko ga, Nahiz tenian gelduko ga, Zu, izan, nahiz, ara? Lasai. Jo, nik izango nahi kastua, Ailia gelditzen, Ibon? Venga, Animo, Venga, geratzen basara esan, Kobo, zukun atzetik eta ermietaz, venga. Ermita noa ni, venga. Markak, Xabi, markak, Bagaude! Ermitararte, Bai, ermitararte, venga. Venga, ya, banago, venga, Descansai, Xavier, descansai. Xavier, descansai. Bagaude! Descansai. Venga, va. Dano batera. Venga. Venga, que joto zaztita, venga. Venga, solta. Venga. A pasara, venga. Venga. Venga, Sara, venga, Opa, initzen. Kaion! Ederra dago, Dena batera. Ederra, Ibon. Dena batera. Hemen, dena batera. Hor daude denbora guztin talde bat eta bi. Baina talde bat 200 metro aurretik jarri dek, Gorrik, 200 metro aurretik jarri. Gorrik, oin buruz ez. Hemendik da, zenara? Jarraitu. Ez dakit, jartzen zuen jerrea, ez? Bai, gorria, ez? Hemendik da ziur. Hemendik da ziuren, ara. Bai, a ber, otxakira bai. Venga. Aldendu gea. Aldu gara? No me jodas. Venga, ¡Dortan! ¡Venga! Sara, ahora nunca. Vale, venga. Buruakin, ahora escucho eta, venga, Hostia, gaina, me cago en Dios! Geldi. La hostia! Venga. Cago en la puta! Zer, kama la puta se me hago llegar otra vez. ¡Guase! Venga, bagoaz. Venga. Zer, Aitor? Hostia, ni eskintu edarra baina. Cago en la puta madre. Nijarretuko dut, Aitor, lasai. Nijarretuko dut, Aitor. Bai, zer gertatu zaizula, hostia. Hainitzen zara grabatzen, eta lurrera behitu gabe, izkin batekin krakin egaitu zagatie. Bai, krak nola egin dut. Bai. Eskuiko txorkatiak. Hostia, zelako egunatu. Baina, bueno. Berela, izango jugu hemen. Bai. Berela. Bi taldek esprinen sartuko azkenen. Bai. Ez dakit. Espera, mutia! Tope! Ainitxe! Batian! Ganin! Venga, Manuel, hostia. Venga. Anto, arrasa. Lase. Mutiak! Eutxu urte. Venga, podemos. Eutxu eskubi. Lasai, urtia. Lasai. Azules por delante, urdinak aurretik. Ez pentsatu izan, urtia. Animo. Kamera laguntzez, Eri zer nada! Venga. Batian dano! Non daude? Batian sartu bitalde! Metro. Apa mutilak! Apa talea! Venga, urdinak! Orionak! Eñaut, Ainhoa! Kobo! Bastoia bota dute hor. Eta laguntzarekin! Aintzane hemen! Gatzen jainez! Aintzane hemen! Hostia! Eta laguntzarekin, horrek ez du balio. Laguntza! Bueno, guazen. Bai. Zuek oraingoz, zin dezue helmuga pasa. Geroko alegazioak eta gainetiko. Bai, nola ez? Manu, ondo? Eta eskua. Manu. Vale. Heldu gara, bigarrenak, 2 metro haien atzean,
eta trampak egin gabe. Azarre, pasarana pasarlako. Ondo ikusten ginean eta hori, ausarraru pasariz eta orduan. Makiladoak bota dituzte han sartzerakoan eta urrutiri kamelaria ez dakit zenbat metrotan egonda laguntzen sartzera. Dena eman deu, ondo? Du dena. Dena eta gehiago. Gustuta etxez. Onda izan, venga. Kopia gora, Irabazi ditugu bi lasterketa gaur. Bi, Bai. Kampeona. Nik esan nu, nahi hemendik bota baldin bai ambulantzin ateagazko eta gaur ez da oso aparte izango, ambulantzi kontu hori. Ruti. Va, campeón. Ya está, tío. Indeu, Ruti, indeu, tío. Se me ha caído el puto palo ahí en la puerta, tío. ¿El qué? El puto palo se me ha caído en la puerta, la entrada al camping, tío, se me ha enganchado con la puerta. Nire gatxa ez zait importa, baina legalki. Agoni puta, izan azkeneko 10 kilometro, izendek, hola... Campo Santo nivelo be, ez? Hostia. Ni gaur ikusita, bila ez dakit zein ateakoan. Ez dakit zein ateakoan. Akaso, gailurra estren izan berren, lisiado estren izan berko, zeatik nik ez dakit jendiak zer rekuperazio izango duen, baina alde hona ingo dugu. Bueno, gabon danoi. Rekuperatu algea dago. Bueno, pixat. Mendik? Bueno. Honik horretiakat. Bihotza lasaitu da, pulso bajatu da, baina rekuperatu gorputza ez. Vale, oso ondo. Xabi, zer moduz? Zizan dizu medikuak? Momentuz atxen hartzeko eta bihar ikusiko da. Baina esgintzea edo ezurra edo zer du? Jongo gara taxian ikustea radiografia egitea eta kentzen dugu, deskartatzen dugunea frakturaren badagoen edo nik uste bakarrik esgintzea dela baina. Aitor, zer daukak? Ze pasaik, ze zandik medikoak ze zandik? Esantzik esgintzea gutela biharrengo gradukue minimo eta radiografia indero baihuel 3. eta roturie ez duela deskartatzen. Bazpa ere radiografia da, baina biharren abikotela zeur, porque puztu zitek. Bai? Katu beltzan izango naiz, pila nire aurren. Nire atzetik itorrea, baina bai, ondutxe izan dugu, bai. Hau berriz, aurretik. Bueno, ezer baino lehen, sartu gabe bukeran gertatu denarekin. Hemen arau batzu daude. Eta hona etorrira lehiaketa batera. Joko batera. Eta norbait ikusten duenarekin gustora ez badago, zuregatik gaina izkogo, etxera joateko garaia oraintxe da. Gustora ez bazaude, etxera joan. Konforme. Eta nik korrika banoa, erdian, ni ez noa tapoia egiten. Bale? Nik kirolari esan dakoa naiz. Ez noa tapoia egiten. Nik ere korrika egin behar dut. Ni nago laguntzeko. Ez izorratzeko. Hori garbi eduki, denok. Ez dut esan nahi, Iboni esan diot pentsatzen duena, eta, bueno, han geratu da mendian, eta mendiko gauzak han geratzen dira. Bueno, hau esan da, bukaera oso mugitu izan dugu. Ordu, bastoien kontua eta laguntzaren kontua, Aitor, egu horritzean, zer gertatu da? Bueno, urruti zitorrean arkadaka. Beha bakarrik, ezin zian eixo. Eta ezkaudik laguntza. Eta lehenengo eutziziok manuk. Hoxe zigustean, Arria, Sara eta Enitze aurretik, 5 metro, 3 metro aurretik. Eta horre eskatzian laguntza. Laguntza eta nintxuan atzetik. Eta ni kamerin hau ezintzua lagunduan pertsona ezela, ni muti hola ikusite, lagundu nintzuat. Eta ekarri diau, onaino. Nik enduzizkoa bastoiek, eta eskun aukela, ati iztuan, 3 batea,
katia uzite gatin, eta bum, ertendik, katia dute. Bat. Eta okertute ziok, zean ondo, baina okertute ziok. Eta nik, pentsa behat, hemen 3 hola eutzike eta are jasotzen, ez nahu geldigu. Gero nahi ustena erabaki, baina ni ez nahu geldigu. Bueno, bi kontu horiek, gure arabera, egondan bukaerakin instituzio gorgarrek. Esate bateko bukaera baten horrela, ezinik datorren batei launtzia, irutzi zaigu, programan baloren barruan dago. Horrek trampatik ez duela. Eta bastoian, esan da bezala, jo baldin baduta jun bada, ere ez. Horregatik guztiagatik, gaurko txapeldunak, zue bostok. Bueno, Gorrik, egun arrarua zuena, oso arraruare. Horretik hasi, ustez, gero izan da, Xabiren arazua, gero bukaerario baten, bai. Bueno, gure taldeak dena eman du azkenean. Eta, konten gaude, dena, osea. Bai. Kobo, zer? Zer nago seguna? Ben gaude. Egun gogorra, ez da? Bila azterketa egon dira, ez? Zer? Bila azterketa. Bai. Ondo. Bukaeran tentsio asko? Bai. Egun osoan, ez? Hau guztia esan da. Gaur, egun osoan zer, eta batez ere bukaeran, bukaera estu bat ikusi dugu, eta nik ikusi ditut 10 kirolari haundi. Bai, 10 kirolari haundi. Dena ematen, helmuga hau zeharkatu nahi zutenak, denak. Talentasun hori, zeukatenak. Beraz, denoi, benetan, zorionak, bai. Sai honek eta lehiaketa honek zure bezalako jendea behar du, nahi du, eta bukaeran erakutsi duzuen sufritzeko gaitasun hori, kirol maila hori, bai, bultzatu nahi du. Konforme? Horregatik, zuek bostok, pasa. Legala izan dira azkenean, ez? Bueno. Gustu baiet. Gaur, bi ekipok irabazi dugula. Eman dugun guztia izan da, ba. Guztia bakarrik? Bai, Gero gana eta pixka gehiago igual, ez? Ez gene eginak geukala ere. Ia ba, 10 laguneko kuadrilla. Gaurko txapelduna aukeratzeko garaia da. Masajea izango du. Gaur talde, handia zarete. Bai, talde handiak, bostekoak, eta gaur 3 masaje egongo dira. Bai, txapeldunak 2 lagun aukeratuko ditu. Talde urdinean, Sara, Xavier, Manuel, Ainitxe eta Urruti. Edozein emateko argudio daude. Edozein emateko argudioak dauzkat, baina bukaeran, eta nik ikusi dudan zatian, batez ere, bera joan da, taldea tiratzen. Bai, guk hori bultzatu nahi dugu. Une txarretan, jendean nolabaite tiratzen duena. Bai, Xavier, kargo txapelduna eu. Bueno. Ondo hago, Xavier? Bai. Erki, ondo, Xavier. Juan, bi izen eman. 10 launetik, ire taldetik ez, nahieken taldetik, 2 izen. Gaur saria jasotzeko eta gairen gana joteko, masaje hartzea. Garbizekat, Sara eta Ainitze. Zergatik, Xavier? Gaur 5 kilometroan ala ikusita berto 8 inbertzituela esatia. Ametsa irutizen baina bukatu indizkide, da nola gaina, da ni uste mezi dela. Bukaerako zatian Xabierrak esaten zidan. Ez ditu biunak emakume hauek. Ez ditu biunak emakume hauek. Hanka bat arrastak, demo guztien da, segi. Bueno, oso ondo, oan guztiok. Dutxatu, afaldu, edan, bihar
auskalo zara daukagun. Bale? Oidek. Txalo bat enentzen. Bueno. Hemen txe, Bire bigarra masakia. Bai, hau eguneko garriko honena, motei. Bai, hankak, zemuz. Bukaeran aldapa hortan, ja, sentitze ginu mina, baino... Segi aurra, Bai Xaberrek eta bai Manuk hartu dute hola pikatu ja desente, eta orduan benga eta... Eta zuek atzen utzi. Bai, atzean utzi dut, bai, nik uste igual abertzen erortzen dan. Ez, ekipo, da... Hai deriortu, esatezen azkarrekin iguala beti azkarrenik jarruna beti tiraka, da... Sufritu azizet, da beak sufritzen bazeki eta... Ondo, arro nitxok ez utzi izan da, Nere taldekideak, zeuden oso motibatuta. Eta ezin nun fallatu. Lasai, venga, ba! Venga, me cago en la hostia, geho! Aupa, Manu! Mesez, ez estutu gehiago. Burua jungo zait. Nirekin jutea orain kontena bada. Ba ez badu korrita egiten, ez du garrapatuko, Badakizu zein den gure karta, ez? Bai. Apor Manu. Kontroletik kanpo zabete. Bitu nada dago, dago sufritzen la leche. Venga! Helmuga, albada, eurretik pasa. Hostia, me cago en Dios! Venga, pasa! Me cago en Dios! Pozos daño, Pasa. Azken ez gira aldeatuko. Hori gafei dakar. Hostia, urruti, ezin detena batean, joder. Anau petauta! Hau janda zeu, lau kilometro, puta ikiu! Unai ondo? Gaur, etxera bat edo bi.